Eta orduan esan duzu errazionamintuen jatekoa, tabakoa eta gasolinea bere, kotxetarako gasoline edo... Ogize bero mila dauzen leko batak emoten zen esazu egiten. Bai. Eta ordu entonces zan, kasureko, ni horrek ez duzuk ezagutan az, seguretan pelikule entonces zan, nos tokatzen dago zen egitxue, eta zer da torren. Eta orduen, entonces zan pelikuen, amagosterik etxetzen zen egitxue, eta orduan se corresponde tanto de azúcar, tanto de esto, de... Izatzen, nozuke, jagoia doi, razen egiten, jagoia doi, dut. Eta olioa eta ez da, olioa eta horren danek hartzen egiten. Eta orduen, tokaten zan, azan joaten zan, kupoiekaz, dendara, eta kupoiekaz joitzen zan razen egiten.